Iloba maitzia, jaixo zinan momentutik, zure barria ikusitza, jakineban zuek gauzak errezago eukiko zendu ezela. Argi dago gauzak zeo zer aldatu didala. Ni ontxe sentitzen naiz inoizko librien. Bai, 80 urtekin. Gure iragana, etzan izen erreza. Ez dut inoz astuko abadiri neutzen bilurren. Eskuzikinarek sartu biherretzen leku guztietan sartze zen. Horrek nire umetako ino zentzila dana hairin ziar botaban. Ez, etxatea azten zelan izintzen gintu esan. Gure berbaik ezan inun jasoten. Ez librutan, ez albiztitan, gizartiantzat mutua ginen. Etxin bezan dana tranquilidadi, gizon emainpe beti, umie gure kargu, beti bigarren plano baten. Gizon anintz bingarrixe josibe nire buru, beran eskuek markak nire azala. Asko sentitzen dut, baina zure haitzike esan zu ezautu zendu aingeru. Asko postena honek urtietan lortu dan danaz. Zeue, oin, rakak, jantzi, zenkiez, ino begirada bizunik, jasan barik. Zuek oin, gustoko dozuena egin zenke. Zuen eretzea mun zenke, gizonez betetako areto batek. Azken mezu bat, nik askotan itxi neutzen, bestien ere etorkizune bermatze ban erabakixe hartzen. Mesedez, zuek ez egin, guk egin genduzen akatz berdina. Zuek zuen bizixe, nahi zuen moduen bizi bizuelako. Zuen gustoku izen bidalako eta ez bestien gustoku. Mozu asko. Eskertu dauke zuena eta borrokatu zuen ondoren guk, zuei eskertu daizuen. Mama kutxune, zure zimurrek esperientziaz eta sufrimentuz marrastuteko sustara isekien itzako. Zugan dedikazioetenan nire euskarri dalako? Bai, arazoi ezonke. Gu gauzak zuek baino oso errezoak daukeuz. Baina ondio, zenba hauen eitxeko. Gaur egun pentsatu egun esan geintu. Entzuten gaitxue, baina nahi da benien eta komeni jakoenien. Bai, entzuten gaitxue, baina zenbat hilbierri zendi, zenbat malko sufrimenduen seinale? Bihur konstante bat ezan bidaukegu danok. Parana nurten eta edari oso batateko bilurre, eraso bat jasateko bilurre, edo bakarrik bueltetako bilurre daukegu. Argi dauket hori aldatu genkela, bai, guk aldogu, baina horretako danok batu bidau. Adin, sexu, arraza, hemen danok bat gaztelako. Bai, eta nik bebeste ume asko neurrifarra ikustearen nengot, arek izan daixen. Eskerrak gu berbasoik hau lan, eskerrak are, gu beharen eredu jarraitzu bidau ausart eta borrokalari. Argi dauket oztopos positxo gondan bidea lortu gule zabaltzie, baina ondio mendigaiurre urrinin da. Lasai, mama, borrokaltzei ez dut lagako gure ondorengoek mendigaiur hori urbila oki daixen. Ezarka da, handi bat.